Ai, xardango, xardango, a un niño novegorik, non dukikatzen mango. Eguzkiak goizero. ¡Opa, Bermeo! ¡Sírvana! ¡Aupa, sírvana! ¡Hala, chicos! Esos maricones no animan, no está. No estás encogida. 20 segundos. Hogei segundo igarota, senior mailako txapelketako launtziak lanea. Lehen kaletik Paseido Nibani doa. Bigarren kaletik Hondarribia. Hirugarren kaletik Bermeo. Eta laugarren kaletik Zierbana. Kantale, kantalia, klik egina fakida, jo ezinalia, beta bla beginan, argien erreginan, arratxian da galtzen. Jatxon flakia jua, bilaba parejua, jaizkibelen itzaltzen. Eguzkiak faltxikin, ilargiak irikin, gauaren girisian, ederren kutisian, zilar begia irikin. Ilargi mususurin, negarrik ez isuri, zer jartu zara goian, xagusarren aroian, zerutikan itzuri. Itzuri zerutikan, onara naiz helduki, talaia hoberikan, hanez baitut eduki. Beguzkia denian, urria aldamenian, lehenixiko tenoren, zilarretan gurbiok, ezin emakidiot, belerrari amore. Bai, xardango, xardango, a un niño novegorik, non dukikatzen mango. Bai, xardango, xardango, a un niño novegorik, non dukikatzen mango. Denbora honena, laugarren kaletik Zierbana. 3 minutu 17 segundo. 3:17 para Zierbana. Bigarren, hirugarren kaletik Bermeo. 3:21 para Bermeo. 3:21, lau segundotara. Hirugarren Hondarribia, bigarren kaletik. 3:26, 3:26 a 9 segundos Hondarribia. Eta laugarren Paseido Nibane lehen kaletik 3:29, 3:29 a 12 segundos de Zierbana.
maite ninduzu berolenago eguzkiaren premian nago egun bakoitzak dakarzkidan laiotzak jartzen baina ute itzalago zer du balio gehiago baina zure edertasun horretxek baino besteak besten balio du hainbesten maitasun merezitzeraino Ana Bermeo. zergatik Sirven a la guardia Bermeo, hortxe dago guzti eta ondarri bide eta paseitaren artean ere, bai, bueno, ondarri eta bigarren kaletik aurrera, ¿Dónde está el rey? Con el miedo que Bigarren ziabogako denborak. Denbora honena, Zierbena, 6:43, 6 minutos 43 segundos, mejor tiempo para Zierbena en la calle número 4. Bigarren, Bermeo, hirugarren kaletik, 6:57, hiru, lau segundotara. 37, Bermeo, calle número 3. Hondarribia, hirugarren kaletik, 6:58, bigarren kaletik. Eta pasei doni bane, lehen kaletik, 7:04, 7:04. Ay, Dios mío. zer du balio gehiago baina zure edertasun horretxek baino besteak besten balio du hainbesten maitasun merezitzeraino zergatik zuk begitxo beltxaran bukatzen nauzu begiradan neukeiago sufri dezadan ez gutxiago bestima zaitzadan hemen aukazu lehen nintzanan begi horiek itzuli gana egon adian zure guzki begian hene begitxo beltxarana zergatik zuk begitxo beltxaran bukatzen nauzu begiradan neukeiago sufri dezadan ez gutxiago bestima zaitzadan zergatik zuk begitxo beltxaran bukatzen nauzu begiradan neukeiago sufri
dezadan, ez gutxiago estima zaitzadan. Zergatik zuk begitxo beltxaran ukatzen nauzu begiratan. Neugeiago sufri dezadan, ez gutxiago estima zaitzadan, ez gutxiago estima zaitzadan, ez gutxiago estima zaitzadan. Hona hemen, 3. ziabogako denborak. Denbora honena, Zierbena, 10 minutu 10:22 para Zierbena. Calle número 4. Bigarren Bermeo, 3. kaletik. 10:29 Bermeo orentzat. 7 segundotara beraz. Hondarribia, bigarren kaletik. 10:57, 3. denbora. 10:47. Eta lehen kaletik, Pasai Donibane, 10:54 Pasai Donibanerentzat lehen kaletik. Aizearen lekuko dudan panorama, olatutan datorkit. Noiz irri nobiz drama, salaren erdiraino arintzeko zama. Oi piano zein zorgin eskutu narama, zudan abiatzeko. Laugarren kaletik dato, hortze dato, Navarra denbora horretik. Bigarren Bermeo, 3. kaletik. Hondarribia, bigarren kaletik datorrena, eta Pasai Donibane lehen kaletik datorrena. Hor bat ozera, bizizkoetara, Zierbena horretik. Bermeo, bigarren. Bigarren Bermeo, hemen da pasauek ere, Bermeo zarrak. Partu dira hauek ere, karo bat hauentzat ere, Hondarribia dator, 3. Hondarribitarra datoz, bigarren kaletik, hor da, Hondarribitarrak, eta sartu dira hauek ere, eta baita Pasai Donibane oantxe. Horra, amaitu da beraz, Zierbena izen dugu, senior mailan 2017ko Euskadiko traineria txapelketako garailea. Euskadiko traineria txapelduna 2017an gizonezko senior mailan. Zierbena.